gai honetan daukagun erronka atomoa deskribatzea dugu. Bueno, izatez ja hidrogenoa deskribatu dugu, hori da egon daiteken atomorik simplena. Eta deskribatu genuen zehaztasun osoarekin. Atera genuen zeintzuk ziren Hamiltondarren autobalioak, atera genuen zeintzuk ziren autofuntzioak, baina gauzak zaildu egingo dira elektro gehiago sartzen ditugunean. Izatez, emetxe daukagun gaia ere ikus dezakegu fisika atomikoaren sarrera bezala ikus dezakegu. Hidrogeno eta gero daukagun urrengo atomoa, helio atomoa daukagu. Bueno, helio atomoa, mentxe egingo duguna izango da, taltxo honetan egingo duguna izango da helio atomoaren Hamiltondarra, deskribatuko dugu, eta ikusiko dugu, erakutziko dugu zeintzuk izango diren, hortxe dauzkagun zailtasunak. Bueno, helio atomoan daukaguna, bi elektroi ditugu, eta nukleoan daukagu gutxienez bi protoi, hori dela eta orduan zenbaki kuantikoa bi dugu. Gero egon daitezke neutroi gehiago zein eta zein den helioaren isotopoa. Izatez, hementxe ikusten duzuenez, 3 partikula ditugu behintzat, hori dela eta orduan klasikoki goratzen baduzue, 3 gorputzen problema ez dago, ezin da zehaztasunez analitikoki ebatzi. Orduan imaginatu dezakezunez kuantikoki ere ezin izango dugula helio atomoa zehaztasunez ebatzi. Eta hori da, dagoen hidrogeno eta gero, dagoen atomorik simplena. Orduan, hau da lata hementxe dugu, hau da R bat daukagu elektroi baten posizio vektorea, R2 dugu beste elektrioaren beste posizio vektorea, jarri dugu jatorrian nukleoa, eta orduan sistema hau deskribatzeko daukagun Hamiltondarra ondorengoa dugu. Eta hementxe ikusten duzuenez, hementxe daukagu hau da bat partikularen energia zinetikoa, hementxe dugu partikula hori eta nukleoarekin duen energia potentziala, eta hau izango litzateke, beste kolore bat erabiliko dugu, hau izango litzateke bat partikularekin lotutako Hamiltondarraren ekarpena. Gero hortaz gain daukagu bi partikularekin lotutako energia zinetikoa eta bi partikula horrek eta nukleoak duen energia potentziala. Izatez, egitura, bat partikularekin duen egitura berdina, baina hortaz gain daukagu bat eta bi partikularekin arteko energia potentziala. Hau da, bi elektroen arteko nolabaiteko lotura, bat eta biren partikulen arteko energia potentziala, honek ematen du elkarrekintza, eta izatez, zailtasun osoa ekarpen honekin dago lotuta. Zailtasun osoa ekarpen honekin lotuta. Orduan, hementxe egin dezakegu hurbilketa diferenteak. Zer esanik ez, lehenengo egin dezakegun hurbilketa da ekarpen hause kendu, arbuiatu, gero ikusi behar dugu ea hori justifikargarria dugun. Orduan, ekarpen hause arbuiatu eta geratu bakarrik bi ekarpen hauekin. Hori egiten badugu, orduan bi elektroi hauek independente bezala kontxeatu dezakegu, eta hori bai, zehaztasunez ebatzi egin dezakegula, ze ekarpen bakoitzen autofuntzioak eta autobalioak ezagutzen ditugulako. Hori da atomo hidrogenoidearen autofuntzioak eta autobalioak. Eta hori da egingo dugun lehenengo hurbilketa. Baina gero, esan dugunez, aztertu beharko dugu hurbilketa hori zentzuzkoa dugun edo zein neurritan egindako hurbilketa baliagarria dugun. Eta horretarako ezinbestekoa izango dugun elkarrekintza hause aztertzea.